Oindela 5 urte ingurura arte, Bergarako Joan 23. plazan dauen lokal honek oso bestelako itxura eukan utzik euen, baina oindela 5 urte zabaldu zituen hemen atiak Ereinda Janek, eta gaur hoxe izango dugu izpide. Aitziber, plaza, hola, kaixo? Apa, bueno, 5 urte eta hasieratik bertan, ezta? Zu Ereinda Janen. Bai, Ereinda Janen sortzaileetako bat naiz, Bergarako Ereinda Janen sortzaileetako bat naiz, eta hoxe, oindela 5 urte hemen atiak zabaldu ginu zenetik, mentxe nabilanian. Bai. Zer da Ereinda Jan berezi egin duena? Bueno, azkenean Ereinda Jan irabazi asmorik gabeko proiektu bada, lehen esan dute bezala, proiektu kolektibo bat, eta hemen elkartzen ga, bai konsumitzaileak, bai ekoizleak eta baita langileak bai, Eta zentzu horretan ematen jau bide pixkat eskualdean edo kasu honetan Bergan egonaldien beharrez berdinei orduan. Bertan ze topau geinken, bertan topau geinke beti izan dugu, azokan aurkitzu geinken produktuak, produktu freskuak, bertako ekoizlien produktuak, eta horretaz aparte bai, saiatzen gaz, saski osua betetzeko bezalako produktuak lortzen, Azkenean, bai, gertukoenak dira produktu gehienak, produktu ekologikoak, baina, estatuko beste leku batzutatik eta baitxa bidezko merkataritzatik, bestelako produktuak eskuratzen ditugu, Beti ahalik eta zuzenen, eta pixkat, produkzio eredua edo kontutan hartuta. Horretaz aparte bai, saiatzen gazena da, pixkat azokan filosofia horrei erantzuten, eta guretza garrantzitsua da, adibidez, granelian produktuak saltzea, bakoitzak daukan beharren arabera erostia, produktuen ezagutza behaukitzea, bertan daukagun etiketauan markatzen da beti, zein dan ekoizlea, nundi datorren produktu hori, eta, pixkat horrek ematen dutza, edukixabe bai, proiektu eta bertan daren produktu. Orduan esan geinke, konfiantzazko espazioa dela, produktuak eskuratzeko. Eta Bergara inguruak edo Debagoien amoko bailara bat ekoizle aldetik nahikoa emankorra da olako denda bat hornitzeko bertako produktuekin, beste batzuk kanpotik garri beharko dira, baina egunerokoan hemen badauk nahikoa ekoizpen. Nik uste dut azkenean eskualde hau badala bastante industria bideratutako eskualde bat, nahiz eta bastante tradizioa daukan lurrai lotutakoa, baserrixei lotutakoa, eta bar. Baina egisa da, profesionalki nekazaritzara dedikatzen dien ekoizleak gero eta gutxi hau diela, eta hor behar bat badagola. Guk bai ikusi duguna da hemen, konsumitzailean aldetik eskaera handia dagoela, batez be produktu freskuak eskuratzeko, bai barazkixak diela, fruta dela, bai okela dela, eta bertako produktuak eskuratzeko, baina ezinbestian be bai, ekoizpena bultzatu beharra dagoela argi ikusten dugu. Azkenean, eskaera gero eta handiagoa da, eta batzutan bai ikusten ga beharrian beste leku batzutatik ekartzeko. Nafarrora adibidez jotzen dugu produktuak eskuratzeko, bat eta beste. Ikusten dugu hemen nola begira, hainbat pote, hainbat produktu fresko, badagoela zerbait deigarri xadanik, edo esaten zebinean hasieran honek ez dakigu funtzionatuko duen eta funtzionatzen dauenik. Bai, guk esaten azkenean da produktua bera, baina gero produktu hori nola saltzen den, eta guretzat zero zabor filosofia oso garrantzitsua azkenean gaur egun supermerkatu berkauetan eta plastiko pilo bat erosten dugulako, edo azkenean produktuak danak enbasuta datoztelako, eta gu bai saiatzen ga horren inguruko kontzientzia eta ahalik eta eskaintza zabalena ematen, enbase horredanak edo ekiditeko. Orduan bai aipatzeko, adibidez hemen daukagu jaboiak eta saltzen ditugu. Pentsako edarin badala, hori da. Bai, azkenean, haunek arrasaten bebazen, da erabaki ginen hona ekartzea, azkenean dia jaboiak granelian, bai fregaua itxekua, lavadorarako,